Sakon piktoimian azinen lantzen ipuin bat. Maila bakoitzean ipuin ezberdin bat dago, mailaren adinean egokituta. Ipuinean zehar, horri bakoitzean hizkuntza jolas ezberdinak egiten ditugu, aurretik ikasitakoa errepasatzeko. Historioa amaitzerakoan leku eta garai bat aukeratu genuen gela bakoitzak. Gero, informazioa lortu genuen taldeka, eta amaitzeko bakarka gure historia sortu genuen. Guzti hau amaituta, maila guztietako ikasleak elkartu gara gure historia partekatzeko. Edertu ibili gara bata bestearen ipuinak entzuten.